Kaixo, ni Maneserna naiz, ikastetxe honetako atezain prestua. Kaixo, Andrea nauzue, proiektu aste hontan arte irakaslea. Jambo, ni Maiaien benaiz, genero berdintasuna dut irakasgaitzat. Entzun, adi historiora, tailera esteluzio hontan gertatuta gora. Kaixo, ni lideta aukepa, Kaixo. hau izango hotel da gure artegela. Sartu, ez beratu atean. Kaixo, hauan da genero berdintasun tailerra. Jambo! Kaixo, ni Janluka nauzu, moda kontuetan ni naiz da holkularia. Kaixo! Kaixo. Ni Robert Goñi, sekretutxo bat daukat ez esan inorri. Kaixo! Iepe, ni Eixo naiz, plazer erraldoia. maida nire neska. Hola! Aupa! Josune izena dut. Con Gaia. Ongi etorriak tailera aste hontara, Ikastera! tailerretan, etiketaz jositako bitalde gara. Aupa, Jepe, ni Mai, ene, aio, ni Josune. Aupa! Ez galdu atentziorik hemen hau astera doa, hau astera doa, hau astera doa.